Guk itsasun kultura eta hezkuntzaren arloari dagokionez. Beraz, kulturaren arloan lehenik eta behin hemengo itsasoak elkartzak sustatzen segituko dugu, baita sustengatzen, izan arteetan, kiroletan edota gaztetxak bezalako elkarteetan. Gero kultur bitartekari baten lan postua sortuko dugu, berak arditzan kulturaren inguruko lana, egiazko dinamika bat sortzeko eta sustatzeko egian. Eta berak ere hartuko du liburutegiaren funtzioa. Liburutegi horrek berak ere arditzan bere egiazko bete beharrak eta egin beharrak. Gero eremu publikoak ere gero eta sustatuko dugu haien idikidura. Izan artista berri batzuen sortzen zat edo kreazioen zat. Eta gero hezkuntzaren arloari dagokionez, 3 egi eskolen arteko dinamika bat sustatuko dugu, kulturaren inguruko proiektu proposatuz, egiazko elkarlan bat sortzeko haien artean. Gero aisialdi zentro bat ere idikiko dugu, ahont elebiduna izanen dena, itsasoa jaujoak ez daitzen gehiago behartuak izan ondoko egietara joitea. Eta azkenik lan bat eramanen dugu erriko ahutzaindegiarekin. Elebiduna erraiten baita, baina lan bat haino eramana izan behar da horren inguruan, eta haiekin ere sustatuko dugu kulturaren inguruko proiektu azkar bat. Guk itsasun ingurumenari dagokionez prebentziozko eta pedagogiazko politika bat plantan jarri nahi dugu. Hortarako 5 puntutan landu dugu ingurumena. Espazioaren kudaketa, eraikuntzak zentroan akumulatuz, laborantxarako diren lurrak laborantxarako atxikiz, eta mendizainketak kolektiboki garatuz. Bigarrenik, tokiko laborantza bultzatuko dugu. Laborari txikiek lagunduz, zirkuito txikiak kontsumorako garatuz, euskoaren kide izanez, eta baratze kolektiboak antolatuz. Garraioari dagokionez, autopartaketa guneak ezarriko genituzke, autobus sarea garatu, trenbidea ere bai garatu, eta bizikletezko eta oinezko zirkuitoak ere garatzea pentsatzen dugu. Laugarren puntuan, litzateke energiaren baliabideak, horretarako erabilera zaindu, murriztu behar ez denean energia ez erabili, urak erabili herriko lanentzako, euriko ur lanentzako, uraren garbitasuna mantendu, kasu emanez erabiltzen diren ongarrieri, eta lehen gaiak berreskuratuz. Eta azkenik, hondakinak, 5. puntu bezala, konpostak eta landu, iturritikan zikinak moztu, deskarga basatiak inposaz blokatu, eta stop publizitatea kanpaina garatu, litzateke gure ardura. Nous ne voulons plus continuer à dilapider notre patrimoine. Nous ne voulons pas continuer à transformer les terres agricoles en réserves foncières pour les promoteurs immobiliers comme c'est là aujourd'hui actuellement. Nous devons privilégier l'habitat social par rapport à l'habitat secondaire. Nous devons veiller à maintenir le caractère rural de notre village, son identité, sa culture, sa langue le shkara, tout en accueillant de nouveaux habitants avec qui nous partagerons les mêmes valeurs, la volonté de construire le Pays basque dans le respect de son histoire, de son identité et de son espoir de liberté. Pour cela, nous ferons une révision complète du PLU afin de limiter les constructions neuves, de privilégier les terres agricoles et les espaces naturels. Nous taxerons les logements vides et les résidences secondaires. Cela constituera un fonds destiné à l'achat des fonciers par la commune. Nous utiliserons le droit de préemption et nous développerons le logement social, solidaire et coopératif.
Comme le disait un grand chef indien né Persée en avril 1871, tu dois te boucher les oreilles lorsqu'on te demande de signer un traité pour vendre ta terre d'origine. Mon fils, n'oublie jamais mes dernières paroles. Ce pays abrite le corps de ton père. Ne vends jamais les os de ton père et de ta mère. Beraz, ekonomia mailan ere beste sail guzietan bezala, talde lana egin dugu eta ari izan gira ekonomian ginituen lehentasunak agertzen 5 puntuetan. Jakin behar da, beraz, itsasuko herria Errobi herri elkargoan parte dela, hortan biltzen dira 25.000 biztanle, eta badu ekonomia garapen zerbitzu bat plantan ezagia. Eta guk hor 5 helburu nagusi azpimarratu ditugu, beraz, lehenik importantena iruditzen zaiguna da lan eremuak herri guztietan behiratzea, beraz, ahal guztiak emaitea lan eremu hoien bilatzen, eta 20 urteko aurre ikuspegi batekin, ikusi zer indar eman diteken hortan, biharko lan enpleguak segurtatzeko. Bigarren puntua da indar berezi bat ekonomia egitea, ekonomia sozialari buruz. Beraz, hortarako behar da herri elkargoan zerbitzu berezi bat sortu. Hor izanen baitira, anitz gaur beneotik, anitz diru laguntza. Hirugarrena da konkurtso guztietan, konkurtso publiko guztietan, beraz herriko etxeek edo elkargoek egiten dituzten lan eskaintza guztietan, sartu irizpide sozial bat. Gero laugarrena, ekintza eta laguntza guztiak bozkatzerakoan, herri elkargoaren bitartez, nahi baduzu, lehenetsi ekonomia produktiboa. Laugarrena, laborantza arloan iruditzen zauku gauza gutisko egiten dela, eta iruditzen zauku behar dela laborantza arloko erakunde guztiekin landuz, sustatu, indartu eta lagundu hemengo ekoizpen sail guztiak. Beraz, nahi baita esneki, haragi, gerezi, barazki eta zuzeneko ekonomia eta zuzeneko banaketa ere lagundu. Eta azkenik, badira orai proiektuak eramaiteko SIK deitzen diren sozietate berriak, eta guk hitz emaiten dugu SIK bat agertzen denean lagunduko dugula kapitalean sartuz, eta hori guretzat eredu oberena da gauzak kolektiboki eramaiteko eta gauza berriak asmatzeko ekonomia mailan. Itxasuak guztiek ukan behar dute beren herrian euskaraz bizitzeko parada. Ejan nahi baita, edozein tokitan, edozein momentutan eta edozein gairi buruz euskaraz mintzatzeko posibilitatea. Hortarako, herriko etxetik urrats eta erabaki azkarrak hartu behar dira. Adibidez, proposatzen dugu lehen urrats azkar bezala, euskara hizkuntza ofiziala izendatzea itxasuko herrian. Bestalde, proposatzen dugu herriko etxeko barne bilkura eta biltzak guztiak euskaraz iraganditen. Euskaradunen artean edo momentuko itzulpengintza zerbitzu bati dei eginez. Bestalde, proposatzen dugu ere euskara batzorde edo lantalde baten sortzea, nun lanean bailitaizke hautetsi bat, euskara teknikari bat, eta herrian euskararen inguruan lan egiten duten elkarteetako ordezkariak. Azkenik, proposatzen dugu herriaren komunikazio guztietan euskara erabilia izan dadin. Webgunean, agiri ofizialetan eta kanpo seinaletikan ejan nahi baita herrian ikusten diren pankarta guztietan. Horiek dira besteak beste proposatzen ditugunak, uste dugu herriko etxeak erabakiak argi eta garbiki kanpora begira hartuz, aldatzen alduela herritarren euskararen ikusteko manera.
eta oinu gehiago eta sekulan baino gehiago, azken urteetan bezala, gero eta herritar berri gehiago denean. Herriak kudeatzeko iruditzen zauku, ez dela ekipa baten lana edo ardura izan behar bakarrik. Herritarren iritziak ondoan hartu behar da, eta herritarrei ere tokia eman behar zaie. Hortarako guk demokrazi parte hartzaile sistema bat nahi dugu plantan ezagri. Adibidez, herrian diren kontseiluak auzoetat eraman, gomitatuz tokiko jendeak, gomitatuz herritarrak eztabaida edo erabaki momentuetan, eta hunen beste ekimen ere inala jendea dinamikak eta sortzeko. Azkenian, hitza eman herriari eta hitz eman ere. Herria ere, badakigu, frango poliki kanbiatu dela azken urteetan, anitz biztan legin dira, eta oino etorriko dira. Horre nahi ginuke herria neurri batean atxiki, herri giroa izan dadin itxasun, eta elkartasuna baita jenden harremana sustatuz. Herria eta Euskal Herria bereiz ez doatzi, eta horre konduan hartuko dugu Euskal Herrian gertatzen dena. Kontekstu berezia da memento untan bake prozesuarekin, eta iduritzen zaiku horre pundu batzu beharko ditugula zaindu. Hala nola, herri unentzat instituzio berezi bat beharko dela, herri elkargo gisakoa, adibidez, edo sustatu beharko direla harremanak hegoaldeko herri eta egiturekin, antzigabe ere preso ondegietan diren militanteak. Itxasurentzat, herria bai. Herria bai. Herria bai! Herria bai! Herria bai! Herria bai!